26 bat urte nituela, kirofanoan bukatu nuen, urgentzitan. Hasi zitzaidan min bat oso potentea, nintzen urgentzitara, eta hor neuzkan kiste horietako batzuk estanda egin zuen, eta peritonitis sortu zidan, orduan kirofanura sortu zidaten, eta hori garbitu zuten. Iratik kirofanoan ebakuntza egin da gero, uste dut tratamendua aldatu egiten dela. Bai. Zein aldatu? Hor, esaten diate, menopausia induzitu bat egingo didatela, eta hori azkenean zan, hasiera batean hilabetero, jartzen dituen injekzio batzuk, eta horrek egiten zuen, 28 bat urterekin, menopausia edukitzea. 50-50 urteko emakumeek bizi duten zikloa, zuri, 20 pikurekin tokatu zitzaizun? Bai. Horrek dakarren guztiarekin? Eta bai, gogorra da, azkenean gorputzak aldaketa asko sentitzen ditu, beroak, sofokoak, gero gainera hartzen dituen beste medikamentu batzuk, menopausiaren eragina ez sentitzeko. Orduan zan, nahiko gogorra eta zuk pentsatzea baita 28 urterekin menopausia daukazula, gogorra da. Juten zara ohitzen, egia da gero ez duzula mina pasatu nahi, orduan edo zer aukerak balio dizu mina ez edukitzeko.